Japon, eta orain Misa kanibalek udako espiritua salduko digu. Goazen! Apa lagunok, hemen gaude bur summer campean, neska eta mutilauekin, estatu batotatik, etorri dira, Hungriatik, Suetziatik, Euskadira, burpatzen ikasteko. Gaurko saioan esperimentu txiki bat egingo dugu, ze takit nola bukatuko dudan, nik gaur, burp saioan, hemen, Donostilandian. Come on, come on! Faster, faster! Arratsaldeon, Misa Kanibal. Aupa, Jokin. Zena duz? Ba, hemen. Hemen, Grozen, Donostin, lanean atope. Ni beti atope. Donosti landian beti gaude atope. Ikusten hauzu, hemen. Zuloan pirata batzuk sartu naute hemen. Bai, orduan, ezagutzen ditugu euskaltegiak, ezagutzen ditugu surf klaseak. Beste kontzeptu bat asmatu duzu. Bai, ba, zuekin ikasi dudana, ba, errentabilizatu egin nahi dut, ez? Da, erakutsi nahi diot munduari, burp espirituak ez dituela mugarik. Eta horregatik, ba, gazte jende batzukin, ba, egin dut burp ikastaroak. Burp summer camp. Eta nondik etortzen dira? Ba, Estatu Batuetatik, Hungriatik, da Suetziatik. Atope. Apa lagunak, hemen gaude, Gronseko ondartzan, en ere burp ikastaroen lehengo ariketa ikusiko dugu. Bueno, gu nahiko ganberroak garela badakizute, baina ez saiatu hau zuen etxean. Hemen dauk agun tipoa. Hemen Euskadin egiazko adibide bat gira munduarentzat, azken finean hori da. Bai, bai, gu eske euskaldunak ea bakarrak. Azken finean da egiazko marketing klase bat. Bai, dena, bizitza osoa da marketinga, ez? Eta orain, bigarren ariketa. Txulo playa bat ikasten Misa Kanibalekin hemen, Donostialdean. Guazen aurrera! Orduan Misa hori ikusiko dugu arratsaldean bur filosofiaren aurkezpen bat. Bai, aurkezpen internazionala. Baina bueno, lagundu hemendik ateratzen zen, pirata hauek hemen utzi naute, ikusi no se zenolako ikaslea. Mira esker Misa. Ei. Ei. Ei, tio. Ei. Pausa txiki bat egiten dugu eta berriro hartzen dugu Misa Kanibalekin. Orain arte. Kamera. Ei. Eta orain azkeneko ariketa, kroketa, nere ikasle onenekin. Ha, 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 ha,
Basque people are crazy! Agur! Agur! Zuk ere burpatu alduzu, email bat bidal ezazu, burp@eitb.com. Udako berezia!